Kaixo, ni Rosa Urkia naiz, eta ni neu baiez programan parte hartu nun. Zergatik hasi nintzen programa honekin, gehien bat gauza berri probatzeko, zai gustatzen zizkit ere bai nik ez ditudan gauzak ezagutzea, eta horrekin animatu nintzen. Hiru arlok landu genitun, alde batetikan elikadura, kirola, eta gure barruak pixka bat gehiago ezagutzea. Nire aldetiken programan parte hartzea oso garrantzitsua, nire bizitzan aldaketa suposatu du. Elikadura aldetik gauza asko aldatu ditut eta nire ustez ni hobeto sentitzen naiz. Kirolean, zerbait egiten dut egunero, rutina bat daukat, eta oso gustua sentitzen naiz. Eta nire barrukin hortzen nabil. Oraindiken gauzak lantzen eta gauzak ikasten eta nire burua gehiago ezagutzen. Dena esate dizuet parte hartzeko eta nire bezain ondo juten baldin bazaizue, dena ondo jungoala. Vale, agor.